Duela bi urte Andoaingo udaleko alderdi politikoek bakea eta bizikidetzaren inguruko elkarrizketa eraikitzaile bat bultzatzeko prozesu diskretu bati ekin diote. Mahai horrek egindako lanaren fruitu izan dira memoriaren eguna, ospatzeko adostutako testuak eta gai honen inguruko lehen zinema zikloa. Zentzu honetan, prozesu honi esker, gure arteko desadostasunak lantzen ari gara, aniztasunarekiko errespetua hartuta. Prozesu honen baitan alderdi politiko guztiek erabaki dugu argituz giza eskubideen aldeko elkarteari Andoainen gertatukoaren inguruko txosten bat egitea. Hilketak, giza eskubideen bortxaketak eta gure iragan gertuan gertatutako beste indarkeria ekiltzen memoria jasotzeko. Elkarte honek dagoeneko eginak ditu horrelako txostenak Gipuzkoan. Eta bizikidetza mailak, bizikidetza bultzatzeko eta herri mailako memoria politika lantzeko tresna egokia izan daitekeela deritzo. Alderdi politiko guztiek enkarguaren irizpideak adostu ostean, argituz elkartea arduratuko da bere kabuz eta modu independentean txostena osatzeaz. Jabetzen gara, txostena gaiak lantzen jarraitzeko abiapuntua izango dela, eta datu berriak emanen dituzten pertsonen ekarpenekin aberasteko aukera egon dugu. Halare, 2018an zehar Andoainen aurkeztea espero dugun txosten hau egitea aukera bezala baloratzen dugu alderdi guztiok.